Ba, egun on guztioi, eta eskerrik asko hona etortzeagatik. Aurten ere bai, Gipuzkoan Kontraren 13. edizioa egingo dugu. Egun aurten dakizutenez, 12. edizioa bukatuta eta gero, oso pozik geratu ginen, ze azkenean dana oso ondo atera zan, eta animatu gintuen, beste 13. edizio hau egitea, eta altzen ari gea, gundan urteko marka, haustea ere bai, ezta? Beti bezala, Euskaltel Fundaziotik, Euskaltel honetatik, nahi dugu eskertu, hau posible egite duten guztioi, eta gustatuko litzaiguke, beren hitza ere entzutea eta kontatzea pixkat, nola hartzen duten parte gure ekitaldi honetan. Orduan, alde batetik, hemen daude, representatutak danak, eta lehen eta behin ikusiko dugu bideo txiki bat, pixka bat kontestuan jartzeko zer dan Gipuzkoan Konterra, eta gero, Antxon Tomasenakin, hitz egingo dugu eta berak kontatuko digu aldundiaren papera, zein izan dan, ezta? Bideoa jarri dezakegu. Mugitu egin behar gara igual? Bai, ikusiko dugu. Guk han ikusiko dugu, eh? Ba, baina beraiek ikusteko. Bai. Zuten. Bai. Egun on, eta eskerra beroenak eman nahi dizkizuet, hona etorri izaten guztioi, ez? Gipuzkoa Encounter, Gaur goizen lankide batek esaten zidan festa bat bakarrik ez dela, ez? Izugarrizko kualifikazio eta gaitasunez beterik dauden profesionaletaz osatutako topaketa bat dela, ez? Esaten ziaten. Eta gehien bat datuetan, digitalizazioan, balore erantsian eta sormenan espertuak diren, pertsonen topaketaz. Dakizuen bezala, gure ekimenetan, bai politikatan eta bai, jardunaldi, divulgazioan, sozializazioan, gure ekimenak gehienak, lehiakortasunerantz, bideratuta daude, ez? Bai enpresak eta bai lurraldeen lehiakortasunerantz, ez? Eta esfortzu berezia egiten ari gea, STEAM kontzeptua, garatu nahien, ez? Garatu nahien, bai, gazte ekintzailetasuna bultzatuz, eta garatuz, eta baita ere, gazte-gaztetatikan talentua landuz. Decía que la innovación, la tecnología, la digitalización y la internacionalización de estos conceptos desde Guipúzcoa, es una de nuestras actividades principales en cuanto al diseño de políticas y diferentes actividades que estamos realizando desde la Diputación. Forman parte de nuestro quehacer diario y los entendemos como elementos nucleares para el desarrollo socioeconómico del territorio. Esta edición de Gipuzkoa Encounter, que ya estamos en el número 13, esta edición de Gipuzkoa Encounter además tiene algunos aspectos que forman parte de nuestras apuestas estratégicas dentro de las políticas que estamos desarrollando. Y una de ellas es la ciberseguridad o la seguridad de lo que es la informática, de los datos, etcétera, ¿no? Ahí va a haber diferentes charlas, diferentes talleres que se van a impartir de forma gratuita, pues tanto para participantes como para los visitantes. No me quiero alargar mucho, pero bueno, además de ello, que tanto mis compañeros, los mahaikides aquí, bueno, no hay ninguna mesa, pero que hablarán, profundizarán más un poquito en qué va a consistir esta nueva edición, pero bueno, desde mi punto de vista, desde nuestro punto de vista, de nuevo contamos con un programa, pues, muy amplio, con un programa muy amplio de actividades. En esta nueva edición de Gipuzkoa Encounter ha sido un éxito, porque me daban un dato que en 30 segundos o en medio minuto, exactamente 30 segundos, que se habían vendido, pues, todas las participaciones, o se habían ocupado, la gente se había inscrito en 30 segundos. Estamos hablando de más de 400 personas. 2,1 segundos. ¿Dos, cómo? 2,1 segundos. Bueno, eso ya... No sé cómo pueden entrar 400 inscripciones en tan poco tiempo, ¿no? Pero bueno. Eta bueno, nahi, pues gu urtero urtero, aurreko urtetan, aurten eta datorren urtean, bueno, aurreko urtetan babesa eman genion, Gipuzkoa Encounterreri, datorren urtean, aurten eman diogu eta datorren urtean, emango diogu, ez? Babesa, zergatik entenditzen dugu, horrelako ekimenak, horrelako topaketak, horrelako jardunaldik oso garrantzitsuak direla gure lurraldeen garapenerako, ez? Eta bukatu nahi nuke, bueno, Tolosako udala zorionduz, ez, bereziki, zergatik, orain dela 13 urte atrebentzi izan zuten horrelako jardunaldi bat antolatzeko Donostitikan kanpora, Tolosan antolatzeko horrelako jardunaldi bat, eta bueno, egin duten lanagatik zoriondu nahi ditut, bai Sabino zuek, bai Tolosako udalak, eta bueno, izan duen exitua, pues, ikusean dago, ez? Orduan, bueno, esker, eta Olatz Peoneri, Tolosako alkatesari hitza pasatzen diot. Bueno, egun on guztioi, ni ere hasiko naiz, eskerrak ematen, ez? Nerekin dauden eragile guztiei Gipuzkoa Encounter posible egiten dutelako, eta Jon Tomasenak esaten zuen harira, erabat gorpuztuta dagoelako ekitaldi hau gure herrian, Tolosan. Zalantzarik gabe, Gipuzkoa Encounterra, Gipuzkoa mailan, teknologia alorrean garatzen den ekitaldi herrikoi handienetarikoa da. Historiako, Gipuzkoa Encounter jendetsuena gertatu zen iaz, 3400 partaiderekin, eta alor teknologikoan, gizarteratzeko aukera eskaintzen digu guri Gipuzkoa Encounterrek. Ordenagailu guneaz gain, eta batez ere, orain dela 3 edizio, hau laugarrena izango da, martxan jarri zen Open gunearekin. Azkeneko edizioan Open gunean 2600, bisitari izan ziren. Horretaz gain, entretenimentua barkatu eta heziketaz gain, azpimarratu nahiko nuke baita ere gune honetan, eskaintzen diren ikastaroak, hitzaldiak eta bestelako ekitaldiak, enpresei begira daudenak eta enpresei, ematen dien onura hori azpimarratuko nahiko nuke. Beraien negozio ereduan aurrera egiteko gaiak jorratzen direlako. Digitalizazioak ekarri duen aukera uholdeari nola eutsi gakoa den une honetan, ez? Beste alor bateri eutsita, formakuntzari, azken honi, referentzia eginez, aipatu baita ere Tolosaldeako goi mailako lanbide heziketako ikasleak bertan lan egiteko aukera izaten dutela, eta beraz ikasgeletan ematen ez dituzten hainbat gai jorratzeko aukera izaten dutela, ez? Beste gai bat ere azpimarratu nahiko nukela, eta, beti prentsaurreko honetan aipatzen dudana da euskeraren aldeko apustua. Euskeraren aldeko apustu irmoa egiten delako parte informatiko honetan. Eta baita ere, azkeneko gaia, eta pixkanaka parekidetasunaren bidean egiten ari geran lanketa honetan, oraindik ere teknologia mundu honetan langa badago ere, geroz eta emakume gehiagok parte hartzen dutelako baita ere, Gipuzkoa Encounter honetan. Brevemente señalar que la Gipuzkoa Encounter está totalmente consolidada en Tolosa. Tolosa se abre y se ofrece plenamente ante un encuentro tecnológico puntero en su ámbito. Ofrecemos y nos ofrecéis la socialización de la tecnología como herramienta de avance en una ciudad que apuesta por el futuro, por el I+D y por otras fórmulas de progreso en el que basa nuestro desarrollo a futuro. Gipuzkoa Encounterren programaren xehetasunak ja, Sabino San Vicenteri utziko dizkiot. Eskerrik asko, Olatz. Lehenengo igual Aitor Markaidak esango digu pixkat Euskaltelen papera zein izan dan, berak kontatzeko eta gero nahi baduzue ja, pues os explico ya un poco cómo hemos organizado un poquito la Gipuzkoa Encounter de este año. Me sale Euskal porque al final, aunque parezca mentira, estamos a unos meses de la Euskal Encounter, pero como es tan grande el evento, pues ya estamos en ambos a la vez, ¿no? Pero es verdad que la Gipuzkoa Encounter, a pesar de ser un poco la hermana menor en ese sentido de la Euskal Encounter, porque al fin y al cabo ya son 5.100 ordenadores, sí que es verdad es que es el evento que nos permite, como siempre decimos, tener mucho más contacto con el usuario, aprender un poco más del usuario, porque en la Euskal Encounter no tenemos ese tiempo ni esa disponibilidad, y, como siempre decimos, probar nuevas cosas que siempre se hacen test, pretest en la Gipuzkoa Encounter para luego llevarlo a la grande, ¿no? Aitor. Eskerrik asko, Sabino. Euskaltelen izenean hiru ideia nagusia nabarmendu nahi nituzke oso labur. Sare abiadura, Encounterra gizarte osoa zabaldua dela eta lankidetza instituzionala. Hasteko sarea, gure zuntzari esker martxan jarriko dugun, Azabal, kiroldegian, sare itzela. 400 parte hartzaile guztiek ziztu biziko internet izango dute. 10 giga segundu, ez dakit, zerekin konparatu, baina izugarria da, eta sare honekin asteburu honetan, estatuko herririk azkarrena bihurtuko da Tolosa. Bestalde, gizarte osora zabaldua dago ekitaldia. Guretzat Euskaltelen oso arlo importantea da hau Encounterren antolaketetan. Desde el principio han sido las Encounter un sitio, un lugar de encuentro. Desde el principio, los participantes juegan en red o han jugado en red, desde el principio, trabajan la creación digital en grupo o entre todos se divierten y juegan como habéis visto en el vídeo. Pero ahora es una oportunidad magnífica para toda la sociedad acercarse y conocer las últimas tecnologías, las últimas innovaciones. Esan dugun bezala edo mahaikideak esan duten bezala, urte honetan gai ezberdin buruzko tailerrak izango ditugu. Besteak beste, segurtasun informatikoa, robotika, datu analisia, programazioa. Y precisamente, como decía Sabino, estamos ahora, Euskaltel y Conecta Fundazioa, impulsamos 5 Encounter, Gipuzkoa Encounter, Euskal Encounter, que ha mencionado Sabino, Araba Encounter, y en Galicia justo hemos puesto en marcha dos Encounter más. Y siempre este aspecto divulgativo o abierto a la sociedad es algo que a priori no se conoce de las Encounter, pero sabemos por nuestra experiencia que es fundamental para asegurar el desarrollo y el éxito de las Encounter y que sigan, como en el caso de la Gipuzkoa Encounter, llegamos a la 13ª edición. Beraz, Gipuzkoa Encounterrek berrikuntza, divulgazioa, trebakuntza, lankidetza eta dibertsioa sustatzen ditu. Izan ere, horrexegatik Gipuzkoa Encounterren alde egiten ditugu Euskaltelen. Eta harro gara erakundeak ere ondoan ditugulako erronka honetan. Horregatik eskerrak eman nahi dizkiet Tolosako udalari, Gipuzkoako Foru Aldundiari eta Eusko Jaurlaritzak Spriren bidez laguntza ematen laguntzagatik, emandako laguntzagatik. Gipuzkoa Encounter erakunde publiko eta pribatuen arteko lankidetzaren adibidea eredugarria da eta ezinezkoa litzateke erakunde guztion laguntzarik gabe. Eskerrik asko eta badakizue, asteburu honetan Tolosara, Encounterra ezagutzera eta ezagutzen baduzue, gozatzera zuzenki. Eskerrik asko. Oso ondo, Aitor, eskerrik asko. Niri gustatuko litzaidake pixka bat esplikatzea zertan datza, ezta? Hau da, beraiek esplikatu dute oso ondo, ba, beraien papera zein dan, baina azkenean jendeak askok galdetzen diguna da bertan ze egiten da, ez? Eta ia aurten lortzen duten hori esplikatzea. Ze azkenean jendea dator eta ez da beste ekitaldi normal batea etortzea bezala. Esan nahi dut, adibidez, kontzertu batetara joateko, ba, bueno, ba, erresa da, ez? Sarrera erosten da, eta gero, ba, bazoaz eta ondo pasatzea zoaz. Kasu hontan, ez da hain erresa, ze azkenean zuk hartu behar duzun erabakia da, alde batetik, jendea ez dator ia inoiz bakarrik, hau da, beti taldetan dator, eta bestalde, claro, kontzientzia behar duzu, ze ordenadorea hartu behar duzu etxetikan, honea ekarri, jendea, egia da, gipuzkoarrok gehiengoa geala, bizkaitarrak bai, asko dare, baino, badao jendia etortzen dana, ba, ez dakit, ba, Errioxatik, edo Zaragozatik, Madriletik, Bartzelonatik. Orduan, bueno, ba, hori, osea, zerbait behar da, ez? Osea, gogo hori eduki behar da, esfortzu hori egiteko. Gero gainera, jendea orokorrean gaztea da, Euskal Encounterren edade medioa gutxi gora behera 25, 26 urtetakoa da, hemen pixka zaharragoa, 30 urte. Normala da, ze azkenean Gipuzkoa Encounterrera etortzea oso zaila da, itxaron zerrenda luzea da, eta orduan, bueno, ba, azkenean, ba, igual pixkat iaioagoak dianak edo esperientzia gehiago dutenek, hori lortu dute, ez, sartzen. Entonces, nosotros siempre definimos el evento, o tratamos de definir el evento como un encuentro de aficionados y profesionales de la informática, o de, más que de la informática, de las nuevas tecnologías. Y la Gipuzkoa Encounter, al igual que el Euskal Encounter, ha tenido su proceso, ¿no? Su, o sea, bilakaera bat eduki du, ez, urte hauetan zehar. Y es que empezó como una reunión, básicamente de programadores, grafistas y músicos, que lo que hacían era, se programaba una especie de videoclips, que después, en un lenguaje de programación que era ensamblador en aquella época, y poco a poco se ha ido abriendo poco a poco lo que decía Aitor, ¿no? Que se ha convertido en un evento multitudinario hacia donde toda la sociedad toma parte, ¿no? En la Gipuzkoa Encounter lo bueno que tiene es que te puedes encontrar desde un programador muy avezado, pero también tiene cabida una persona que su hobby son las nuevas tecnologías y no, ni siquiera profesionalmente se dedica a ello. Y es un poco lo bueno o lo bonito que tiene este evento, ¿no? Que prácticamente todo el mundo que va allí está dispuesto a enseñar o aclarar dudas a gente que igual no tiene ese conocimiento, pero que tiene ganas de aprender. Y se juntan esos dos mundos, gente con ganas de aprender y gente con ganas de enseñar. Y la convivencia que se realiza durante esos 3 días, bueno, pues sirve desde para aprender hasta para realmente crear nuevos proyectos, ¿no? Han salido empresas, alguna día hemos hecho alguna entrevista también a diferentes empresas de videojuegos, sobre todo, que han salido desde la Euskal Encounter y que, bueno, pues que han, después han creado, bueno, pues desde puestos de trabajo hasta proyectos personales que querían llevar adelante. Beti, normalean egiten duguna da, 5 esparrutan banatu, Gipuzkoa Encounterra. Ze alde batetik daukagu partia deitzen dioguna, eta hori da ordenadore ikusten dan leku hori, baina bestalde, beti esan dugu ezagutza hori atera nahi gendula, ez? Eta ateratze hori egiten dugu opengunearekin. Opengunea hemen ez da ikusten, baina ikusi ditugu iruditan lehen, eta justo aldamenen dago, eta horrea jendea dijo, hau da, eta hori egiten duguna da, hauek duten ezagutza hori nolabait atera. Nola? Ba, hitzaldiak, tailerrak, montamos también en diferentes puestos donde, si por ejemplo una de las áreas, que es la de hardware, que está inserta dentro de lo que es la party y la gente viene con sus proyectos a tomar parte en los diferentes concursos, eso mismo tiene reflejo en la parte de la Opengune, donde ya habéis visto que hay desde talleres de drones, impresoras en 3D, tenemos temas de realidad virtual, diferentes proyectos además que no son proyectos que están comprados y que vienen al evento, digamos, como una especie de demostración, sino que están los creadores de lo que se está viendo ahí, están in situ en lo que es el evento. Por ejemplo, tenemos una zona de realidad virtual en 3D, donde todo lo que es realidad mixta realmente, es decir, lo que tú ves también lo sientes, y es un proyecto que se está generando y que poco a poco está avanzando, lleva desde el año pasado en la Gipuzkoa Encounter, este año van a mostrar nuevas incorporaciones y nuevos desarrollos, pero es algo que se ha programado, o sea, se ha programado, se ha hecho y no se ha comprado, es decir, se está haciendo aquí el proyecto. Entonces, bueno, pues intentamos un poco mezclar todo eso, ¿no? Lo que decíamos. Siempre decimos que lo que queremos es que la gente se conozca, que la gente hable y que, por supuesto, surjan nuevos proyectos. Y dentro de eso, lo que decíamos, las 5 grandes áreas que siempre dividimos este tipo de eventos, tenemos, por un lado, arte digital, donde muestran sus conocimientos de creación de música, hau da, jendea dator eta berak programatzaileak dira, beste batzuk musikalariak, beste batzuk grafikoak ditu dituztenak, eta guzti horiek erakusten dituzte beraien lanak, etxeen egindako lanak eta ekartzen dituztenak gure ekitaldira. Eta ez hori bakarrik baizik eta ere bai, zenbait reto ezberdinak jartzen ditugu Gipuzkoan Konterren, nun ematen diegun epe muga txiki bat, ordubetekoa, 2 ordutakoa, eta gai baterekin, egin behar dituzte proiektu ezberdinak. Hori arte digitalean gauzatzen da, baina ere bai, daukagu hardwareko atala, komentatu duguna, dronak, inpresorak, irudia inpresorak, kajen modifikazioa, ordenaren modifikazioa. Eta gero, badago beste bat oso potentea gaur egun eta bideojokuna, ez? Argi dago, gaur egun bideojokoak transversala diala, jende guztiak jolasten du, eta orduan guk antolatzen ditugu zenbait lehiaketa arlo horretan. Generalmente, ya sabéis que ahora, está todo muy de moda el tema de los eSports. Nosotros como Euskaltel Conecta, como la Fundación Euskaltel, sí que tenemos diferentes eventos con el nombre de Gamegune, Gamegune, que lo que impulsamos son los eSports de forma profesional, pero en las Encounter tratamos de que todo sea de una manera más amateur. Es decir, que el que venga en estos eventos, por ejemplo, a jugar, venga a divertirse y no a jugar de una manera más profesional. Para eso tenemos otra serie de eventos, como decíamos, la Gamegune, y en la Euskal Encounter, que al ser tan multitudinaria, se mezclan un poco estos mundillos, ¿no? Nik uste dut, onena dala, area jutea, ikustea eta disfrutatzea, ez? Eta horregatik, nere luzatzen dizuet, gonbidapena, Tolosara juteko egun hauetan eta ikusteko, alde batetik, Aitorrek esan duen abiadura hori ere bai, dastatzea, ze azkenian, etorkizuneko abiadura hor dago, ordenador bakoitzak izango du, bere postuan prácticamente, la velocidad límite a la que pueda alcanzar su tarjeta de red, con lo cual están experimentando un poco lo que van a tener en sus casas de la mano de Euskaltel en este caso, en un futuro corto, ¿no? No sé, agradeceros de alguna forma, ¿no, a todos los que estamos aquí el haber acudido y si tenéis alguna pregunta, pues estamos para contestaros. Bai, egun on. Bai. Niri ez zait garbi geratu zenbat parte hartzaile izango diran. Ulertu dut, 2 segundutan 400, lagunek izena eman zutela, baina gero 3400 parte hartzaile izan zirela iaz entzun dut. Zeintzuk dira kopuruak? Bai. 400 ordenadore, daude, hau da, 400, postu eskaini zian, horiek bete zian 2,bat segundotan. Badago jendia ordenadorik gabe etortzen dana. Horregatik izaten dira gutxi gora behera 600 parte hartzaile. Hori partian barrun. Baina gero, bi egunetan zehar opengunea ospatzen dugu eta hor egiten duguna da, kontaketa bat, eta joan dan urten 2900 da piko 3000, ba, inguru hortan 3000 eta zerbait etorri zian. Baina hori opengunera, hau da, bisitariak. Orduan, hiru numero ezberdinak dira, ez? Alde batetik ordenadore kopurua, parte hartzaileak partian eta bisitari kopurua. Horregatik ateratzen dira 400, 600 eta 3000. Para ir al Opengune también hay que inscribirse? No. La Opengune es libre, es gratuita, se puede acceder. Lo único, sí que alguna vez hemos tenido problemas, bueno, el año pasado, de aforo. Es decir, a veces hay que esperar a que salgan los que están para poder entrar, pero en principio no suele haber problema. Bai, esan duzu erderaz, elkar ezagutzea dela importantena, elkarrekin hitz egitea, ikastea, aurrera egitea, eta bi mundu elkartzen direla, ez da? Erakutsi nahi dutenak eta ikasi nahi dutenak. Hori erderaz esan duzu, euskeraz nahiko nuke mesedez. Ah, bale. Ia posible dan, berdina esatea. Bai, guretzako importantena da, azken finean, Gipuzkoan Konterren, jendea, ikastea, ez? Eta ikasi horrek esan nahi du, badagoela jendea bakarrik grina dakala edo gai baten inguruan, ikasteko, asmo hori dakala, eta beti aurkitzen du norbait, Gipuzkoan Konterren, jaioagoa dana edo esperientzia dakana gai horretan, bertan, ez? Orduan, hor sortzen dan, dinamika hori normal izaten da jendea irakasteko, asmoa edo gogoa dakala, alde batetik, ze azkenean beraiek erakutsi nahi dute, zertan ari dian, eta bestalde badago jendea, ikasi nahi dona. Orduan, nik esango nuke, elkar harreman edo truke hori, oso importantea dela guk antolatzen ditugun, ekitaldi guztietan. Bale, ba, listo orduan, ba, eskerrik asko etortzeagatik eta han ikusiko gea.